Ikusten duzuen bezalaxe, Gaixoani abestu aurretik, Iruñeak ez duetenik, eta Sanferminek aurrera segitzen dute. Aktualitateak ere ez duetenik, eta Aturraren berri ere eman nahi dizuegu. Bertan dugu, Einaut Gantxegi lankidea. Jebe, hemen gaude, Le Tour de France izeneko lasterketa famatuan. Gaurkoan, potik peiragudezera etorriko den lasterketaren amaiera hemen dela eta ikus ezagun ze giro da. Piriniotan ikus dezakezue, Periagudeseko gainean da Einaut Gantxegi. Tira, albistegian izango duzue bertatik berri gehiago. Aktualitateak ez duetenik, esan da bezala, lerroburuetan gaurko albiste nagusiak, aipamen berezia, Altsasuko gazten arira, El País egunkarian argitaratutako artikuluan, Gartzonek esandakoa, guztia da eta tesiaren sustatzaile izan denak, Altsasuko gazten auzia, terrorismo delitua ez dela esan baitu. Sara Majarenas presoari zigorra Donostian betetzeko aukera ukatu diote, hala erabaki baitu zaintza epaitegi zentralak. Sara Izarrekin plataformak Majarenasen alaba Euskal Herrira gerturatzeko eskatu du, besteak beste ikasturtea Intxaurrondon hasteko aukera izan dezan. Bihar askatuko dute Pipe San Epifanio euskal presoa Espainiar estatuko kartzeletan 23 urte igaro ostean. Gaur gauean autobusez abiatuko dira Indautxutik bihar Herrera de la Manchako espetxean presoari lehendabiziko harrera eskaintzeko. Dena eta da teoria eta praktika judizialaren sortzaile izan zen Baltasar Garzón epaiak despropositotzat jo du Altsazuko auzia terrorismo gisa kalifikatzea. Bihar gazteekin elkartasunez mobilizazioa egin dute Iruñeko Sanferminen baitan. Arkitektoen kolegioak zigistatutako txosten baten arabera Errekale horreko etxebizitzek egoera ona aurkezten dute. Hala azaldu dute Oiane Pereak, Bingen Mendizabalek eta Txema Ramirez de la Piscinak gaur egindako agerraldian. Adnan Januzaj, 6 pasaportedun jokalaria Realean arituko da. Kosovoko jatorria duen belgikarrak 5 urtetako kontratua sinatu du talde txuri-urdinarekin. Potentzial handiko futbolaria, naiz eta azken urteetan nahi beste minutu jokatzeko aukera ez izan. Talde txuri-urdinaren erasoko lerroa indartzera dato. Abuztuaren 12an Barakaldoko Lazezarre futbol zelaian gizonezkoen Euskal Herriko Koparen finala jokatuko dute Atletikek eta Alabesek. Iraganden denboraldian Euskal taldeek elkarren artean jokatutako derbietan puntu gehien bildu zituzten bi taldeak baitira. Datorren astelenean hasiko da Portugaleteko nazioarteko folklore jaialdiaren 43. edizioa. Aurten Polonia, India, Mexiko, Errusia edo Ekuadorreko taldeen emanaldiak ikusi eta entzuteko aukera izango dute bertaratzen direnek. 24 urteko ibilbideari amaiera emanez, Betagarri talde gasteiztarrak agur esango du Atortxurrok jaialderen baitan eskaini behar duen kontzertuan. 12 diska eta 100 kontzertu eman ostean, Arabarreko ondare handia utzi dute Euskal Herriko eska musikan. Jebe, hemen gaude, Le Tour de France izeneko lasterketa famatuan. Gaurkoan, potik peiragudezera etorriko den lasterketaren amaiera hemen dela eta ikus ezagun ze giro da. Felipe San Epifanio, Pipe izenez ezaguna, 1984ko apirilean atxilotu zuten Bartzelonan. Espainiako Audientzia Nazionalak 250 urteko espetxe zigorra ezarri zion, erakunde terroristaren kidea izatea egotzita eta hainbat erailketa eta atentatuetan parte hartzeagaitik. San Epifanio 1987 eta 1990 bitartean Herri Batasunako diputatua izan zen Eusko Legebiltzarrean.
Kas, koordinadora abertzale sozialista plataforma politikoko kidea ere izan zen. 1981an ertzaintzak iraultza zerga delakoa kobratzeko sarea desegin zuenean, Frantziara ihes egin zuen. Geroago, Bartzelona komandoko kidea izan zen 1984an bertan atxilotua izan zen arte. Geroztik 23 urteko espetxe zigorra bete du Espainiar estatuko kartzela ezberdinetan. Felipe San Epifanio aske geratuko da zigor kode zaharraren arabera kondena osoa bete eta gero, Parot doktrinaren indargabetzeari esker. Punkak izan ziren, lagun minak, bakoitzak bere bidea egin du urteekin ordea eta Jimmyren heriotzak batu ditu berriz. Hozkailu batean ekarri du haren gorpua Euskal Herrira bueltan Maitek eta non ehortzi asmatzen saiatu beharko du Carlosekin batera. Huts teatroaren antzezlan berria da hozkailua izenekoa. Gaurtik ez dira Donostiako Victoria Eugenia antzokian ikusgai egongo dena. Unai Iturriagak idatzi du testua eta muturreraino eramandako adiskidetasunari heldu diotela azaldu du Manex Fuchs zuzendariak. Baute da muturreraino joaiten ez den laguntasunik. Ekin egan nahi dut, zure laguntasuna mugatzen baldin bada ordu zehatz batzuetan eta epe mugatu batetan, ja, beste zerbaitetaz hitz egingo genuke. Eta gainera antzerkia egiten ari girenez, oso muturrekoak gira, bizia aipatzen du. Leio historio bat da, leio horretatik ikusten du bizia. Eta orduan, bide horretatik, bortxaz, zer emaiteko prest diren pertsonaia horiek, kasu horretan dena. Patricia Urrutia eta Ander Lipus aktoreak sartu dira Maite eta Carlosen azalean, eta publikoaren aurrean eurak agertuko badira ere, antzezlanean etengabe egongo da presente Jimmy, bien hildako aspaldiko laguna. 3 dira, 3 lagun, orain dela 22 urte oso kolegak zirenak eta erabakitzen da bidai bat egitea Londonera, eta han geratzen dira 2 eta bata bueltatzen da, 22 urte. Eta 22 urte beranduago han geratutako Maitek deitzen dutza bueltatutako Carloseri, eta esaten dutza 3. Jimmy hozkailu baten barruan dakarrela Londonetik. 22 urte elkarren berri eduki barik, izan barik, igar ondoren, dei bat jasotzen da, esaten dutza, satozen daiara eta tipoa badoa. Presente egongo da Jimmy, holtza Maitek eta Carlosek hartuko dute, baina izenburuak iradokitzen duen eran, hozkailua ere bada protagonista. Bera da protagonista eta protagonista horren inguruan dantzatzen gara gu aktoreak edo personajeak, ezta? Eta personaje horien ardatza edo eskusa nolabait Jimmy da, baina azkenean ikusiko ditugunak hor taula gainean Carlos eta Maite edo Maite eta Carlos dira, eta hoien ispilu bat bezala hoiek nolakoak dira, euren amorruekin, euren malkoekin, euren negarrekin, euren tristeziekin, euren gabeziekin, ez dakit, euren gauza guztiekin bidai hortan edo motxila hortan, bizitzaren motxila hortan daramatena, jendeak publikoak argi eta garbi ikusiko du. Hori espero dugu behintzat. Aspalditik zebiltzan formatu txikiko zerbait egiteko asmoa buruan zutela eta orain topatu dute aukera. Formatu horrek aukera ematen baitie antzokirik eta aurrekontu handirik ez duten leku askotara iristeko. Horrez gain, bide artistiko gisa ere baliatu beharrekoa iruditzen zaie. Formatu txikiarena autoestrategiko bat da talde batentzat. Txikitik apuntatzeko eta bide horretatik handia rapatzeko. Apirilean estreinatu zuten antzezlana Aulestiko topaketetan eta harrera ona izan zuen. Lipusek datozen emanaldietan ere halako erreakzioa espero du. Gaur, bihar eta etzi izango da hozkailua obra ikusteko aukera Donostiako Victoria Eugenia antzokian gaueko 9:00 aurrera. Hozkailuak badaukala mamia, badaukala 2 pertsonai nahiko interesgarri, krudelak, maitagarriak, denetarik daukate, eta uste dut iritsi zela historia, ezta? Eta harrezkero beste herri batzutan ibili gara,
Deban, Zestuan, Bolibarren, Laudion, Markina Xemenen, herrian baita ere, eta orain arteko harrera, bentsat guk gure buruan edo gure espektatibetan geneukana, bete da, eta posik egoteko moduan gagoz, jendeari iristen zaion istorio bat da, eta posik gaude erabakitako formatu horrekin, eta egingo duen bideo horrekin gogotsu, ezta? Zortzi diska eta 24 urteko ibilbidearen ostean Gasteizko eska taldeak agur esan die eszenatokiei. Azken kontzertua uztailaren 28an emango dute Lakuntzan ospatuko den Atortxu Rock jaialdian. Egun horretan, Betagarriko kideekin batera, Valentziako Obrin Paz taldeko Xabi Saria eta Mikel Girones musikariak ere igoko dira oholtzara. Betagarriko kideek euren webgune ofizialean zabaldutako mezu labur batean eman dute agurraren berri. Bertan, zaleei eskerrak eman dizkiete eta uztailean Lakuntzara hurbiltzeko gonbitea luzatu dute. Atortxu Rock jaialdiko antolatzaileek ere eskerritzak helarazi dizkiete Betagarriko kideei. Taldekideek eszenatoki gainean eta hauetatik kanpo ere erakutsitako elkartasuna gogora ekarriz. Beste urte batez, Portugaleten munduko kultura ezberdinen arteko topagune bilakatuko da. Nazioarteko folklore jaialdiaren 43. edizioa da aurtengoa, eta uztailaren 17tik 20 artean, Polonia, Mexiko, India, Errusia eta Ekuadorreko taldeak izango dira Bizkaiko herrian. Gauero, musika eta dantzaz beteko da Portugaleteko kanila pasealekua. Elai elkarteak urteak daramatza jaialdi hau antolatzen, bertoko tradizioei bultzada emateko eta beste hainbat herrialderekin kultura elkartrukea egiteko, gizartea aberaste aldera. Folklorea azken baten zer da? Folklorea herri jakintza da. Herritarrek urteetan izandako kultura eta jakinduria bera belaunaldi edatzea. Folklorearen bidez, herri jakintza, herriaren nortasuna transmititzen ditugu, eta hori ezinbestekoa da. Pentsatzeko, sentitzeko, jarduteko eta bizitzeko modua dira transmititzen ditugunak. Aitortu eta balioan jarri nahi dut, aurreko urteetan egin izan dodan moduan, folklorearen beraren garrantzia. Sarri askotan gutxietsita edo bigarren mailakotzat legez hartuta geratzen dana, ez? Geurea da folklorea, garena zeo zer bada, behintzat, gurea zeo zer bada, behintzat folklorea bada. Portugaleteko nazioarteko folklore jaialdiaz gain, uztaileko bigarren 15aldia ere ekitaldiz beteta dator. Herrian bertan, munduko dantzak jardunaldia gauzatuko da hilaren 25ean, baita munduko sustraiak ekitaldia ere, Gernikako arbolaren kimuetako baten oinetan. Gainera, Portugaletetik harago joango dira beste hainbat ekimen. Hilaren 27ean esaterako Bilbon izango dira folklore talde guztiak, eta Euskal Herrian zehar ere arituko dira horiek uztailaren amaierar arte. Uztailaren 15ean Karmengo jaiekin batera, Armintzara aurreratuko dira regezaleak urtero legez. Jamaikako musikaren sustraietan erroturiko txapel rege jaialdia ezinbesteko hitzordu bilakatu da 27 urteren ostean. Erreferente esan genezake. Gaur egun gazteak eta jai munduan txapel rege nik usteot erreferentzia bihurtu dela. Gaina nahiko kuriosoa, ez? Berdin itzaitozu 50 urteko jendea esateko txapel rege eta, ostras, ezagun egiten zai eta ideia oso naukate eta gaur egun hori kaletik noa, kartelak jartzen ez da ize eta batean kartel bat jarri ostean 18 urteko ume bat pasatzea, gero gazte bat, ikuste hau kartela eta beitu txapel rege lagunei komenta, aurten jan bargar ez da ize, orduan guretzako hori pozgarria benetan. Adin guztietarako orduan. Bai, jende egia esan nara baldin basoaz, eszenatoki aurrean ikuste oso. Dagoz batzuk lasai hortagoarekin kontzertuak ikusten, beste batzuk hor dantzan eta giroa oso desberdina eta alai izatea normalean.
Armintzako bizilagunen eta jai batzordearen parte hartzea ezinbestekoa da jaialdi hau antolatzeko, eta inplikazio maila handia dago edizio bakoitzaren prestaketan. Egia esan jaialdi hau antolatzeak herri osoaren, bai tabernak, bai biztanlea, bai udaletxea eta bai gure inplikazioa behar du, ez? Eta horregatik eskatze dugu, ez, datorren jendeari errespetuz jokatzea bai Armintzan, bai bertako jendearekiko. Urtero bezala musika eskaintza benetan zabala da, eguerdian hasi eta gaueko ordu txikietar arte. Nabarmentzekoak dira, Makabi edo Ja Observer musikariak. Eta zelanez bertoko taldeak ere arituko dira, Eskabidean Nafarrak edo Mademoiselle Bilbotarra besteak beste. Nik usteot jorratzen dugula apur bat musika aldetik arlo desberdinak, sound systemean bebai ikusten dugu ja finkapen bat eta zabaldu egiten gagozela eta bakarrik jendea falta da eta holako eguraldi ona. Reggae musikaz lai. Pasaden denboraldiko derbietako emaitzekin, Atletik eta Alaves zehaztu ziren Euskal Herriko derbietako bi talde hoberen moduan. Bi talde hauek jolastuko dute Lasesarren abuztuaren 12an 7:30 Euskal Herriko txapelaren lehen edizioko finala. Gaur hemen aurkezten duguna da temporada hontako lehenengo titularen lehia. Temporada hontako lehenengo titularen lehia eta neurri batean historiako lehenengo Euskal Herriko txapelketaren finalaren aurkezpena. Partida bakarrera jokatuko dela, finala, ez dela luzapenik izango eta berdinketa emanizkeo penaltiak egongo direla, eta etekinak egon baleude, hiru taldeok erabakiko genukela ze destino eman diru horrei. Beti ere oinarrizko futbolean, emakumezko futbolean euskal kirolariaren aintzat hartuz. Oso pozik gaudela final honetan egotea, baina uste dut oso merito handiko liga esan dela euskal taldeentzat. Osasuna ezezik beste talde guztiak oso denboraldi bikaina egin dute, orduan gu egotea hor ligaxka honetan lehenak, benetan postekoa da. Ikusten dugu final hau oso bai kompetizio aldetik eta baita bihotz aldetik ere oso interesgarria. Eta gore bate bai, lehenengo final honetan Atletik egotea eta noski zoriondu behar da ere Alaves egotea, zeren induen denboraldia benetan zoragarria, izugarria esan. Gizonezkoen kasuan lehen edizioa den arren, emakumezkoek jada 6 final jokatu dituzte, aurtengoa 7. izanik. Abuztuaren 27an izango da Elgoibarren Atletik eta Reala batuko dituen partida hau. Bilbao Atletikek ekin dio lanari lezaman. Gaizka Garitanoren mutilek talde argazki atera eta aurre denboraldiko lehen entrenamendu saioa izan dute. Entrenatzaile berria aurtengo helburuez mintzatu da prentsaurrekoan. Helburuak beti Bilbao Atletiken zaudenean beti dira bi ez, bat sailkapenari begira, baina nik uste dut hori bigarrena dela eta garrantzitsuena da jokalarien formakuntza ez. Gure helburua da ahalik eta jokalari gehien lehenengo taldera iristea. Eskaintza hau onartzaren arrazoiak eman ditu. Agerian utziz ez dela kategoria jakin batera mugatzen entrenatzerako orduan. Eskaintza hau onartu dut, uste nuelako aukerarik onena azala, ilusio gehien egiten zidan aukera azalako, eta gero, esan behar da baita ere, ni behintzat ni entrenatzailea naiz, baina naiz ez bigarren B mailako entrenatzailea, ez lehenengo mailako entrenatzailea, ez nik disfrutatzen dut egiten dudanarekin, eta momentu hontan hemen nago, eta horregatik ez dut ikusten atzera pausoa danik, ez niretzat txikitatik hemen hasi nintzen, bai jokalari bezala, bai pertsona bezala, eta, bueno, uste dut 20 urte direla hemendik atera nintzenetik, eta egia esan da oso pozik nago, etxera bueltatu naizelako, eta ikusten dudalako, egunero egingo dudan lanak asko betetzen didala, ez? Etorkizunera begira, EAKuko zigandaren pausu berdina jarraituko lituzkeen galderari erantzunez, argi utzi nahi izan du berarentzat oraina Bilbao Athletic dela.
inoiz ez dut hartu erabaki bat etorkizunari begira, ez? Jokalarian nintzenean ere ez. Begiratzen diot orainari, eta bizi dut oraina, eta oraina ni badakit dala Bilbao Athletic entrenatzea, eta hori da nire helburua eta horretarako etorri naiz. Bir jolastu izeneko ekimenean gaude, hemen aurrek jolasteko bertze modu bat ezagutzen dute, hainbat eta hainbat produktu birziklatuta, eta aipatu behar da gainera, gehienak gozatzen ari direla, ekimen aski desberdin eta bereziak baitaude, momentu honetan berean, musika sortzen den eremuan gaude. Segitzen dugu, Iruñeko San Ferminetako hainbat ekitaldi biltzen eta hementxen dugu Birbusa, egunon? Egunon, bai. Bueno, konta iguzu, zer da bir jolastu? Bir jolastu aurrendako jolas parke bat da, adin guztietako aurrentzat, eta beno, 9 gune ezberdin ditugu berrerabilitako materialekin, aurrak goxo egoteko tanakonera parkean jolasean. Bueno, ikusi dugu bertzen artean aurrak sukaldatzen ari direla, etxeko lanetan, eraikuntza lanetan, itxasontziak egiten. Zer da gune horietan pixko bat egiten dutena? A ber, ontziralekuan adibidez, birtziklatutako ontziak eraikitzen dituzte eta uretan ibiltzen dira goxo jolasten. Zirko-mirkon badituzte zirkoarekin harremanatutako jolasak egiteko aukerak. Gero badago berreraikuntza txokoa, zeinetan berrerabilitako materialekin eraikuntzak egite dituzte, dorrea, gazteluak, gurpilen txokoa ere badaukagu hortikan, eta hor gurpilekin ibiltzen dira jolasean, gustora, zer gehiago, musika txokoa, hemen musika egiten dute eskuekin, berrerabilitako materialekin beti ere, sukalde zonaldea, zeinetan pinaburuak, tuboak, eta birtziklatutako materialak sukaldatzen dituzten. 0-4 urte bitarteko aurrendako txokoa ere badago hor, eta hor txikitxoek dituzte jolas ezberdinak jolasteko, eta gero ahotsaren laberintoa dago hor. Tuboetatik hitz egiteko, alde batetik entzuten da, eta bestetik ikusi behar da nora doan ahotsa. Eta zenbat begirale edo zaudeten? 20 begirale inguru gaude, erdiak euskalduna gara eta horrela elebidunez aritzen gara. Eta Birbusa hau edo zer da, hemendikan oharrak edo banatzen dituzu edo? Bai, hemendikan ematen dira oharrak parkea pixka girotzeko, horretaz gain galdutako aurrak ona datoz, edo galdutako gurasoak batek daki, eta galdutako objektuak ere ona ekartzen dizkigute. Zein izaten da ordutegia eta egutegi, egunero egoten zarete hemen? Bai, egunero gaude goizeko 11:00 ordubiak arte eta arratsaldeko 6:00 9:00 arte. Aurren harrera pentsatzen dut ona izanen dela, ez? Hor ikusi dugu gozatzen. Bai, aurrak pozik daude, aukera daukatelako parke guztitik zehar jolasteko, era autonomoan, eta haiek haien jolasak modu propioan garatzeko. Azkenean materialak eskaintzen zaizkie, baina haiek dira jolasaren arauak asmatzen dituztenak eta gustora aritzen direnak. Bai. Hortaz erran dezakegu, kaso San Ferminekin hainbat urtetan lotuak egon dira aiziarekin eta aurrarekin batez ere barrakak eta bertzelakoak, hau modu desberdin bat da, aurrek ongi pasatzeko eta bertzelako jolas motak edo ezagutzeko, ez? Bai, ekimen berri bat da, naiz eta enpresa hau Zaragozakoa, urte asko daramazki, emaitze honekin antzeko jolas parkeak eskaintzen. Baina urten estreinako eginda hemen takoneran, eta parajea ere aipatu beharrekoa da, ezta? Ze oso leku goxoa da, proposa eta zuaitzen itzalpean oso gustora gaude. Bai, ederki, esker mila Birbusa, hitzok guztiak eskaintzeagatik, eta ongi ibili. Bai, eskerrik asko zuei, eta guztia gonbidatuta zaudete jolastera. Lehenengo aldia. Eta gustatzen ari zaizu? Bai. Zitorri zara bakarrik edo lagunekin? Nire aizparekin eta aitona eta amona eta ama. Eta zer ari dira, baita ere sukaldatzen zure aizpak? Ari dira labadoretan. Garbiketa lanak egiten? Bai. Tu sukaldari bezala? Ez. Edo garbitu arropa? Garbitu. Garbitu, bale. Kaixo? Kaixo. Zein da zure izena? Inigo, eta zer ari zara hemen? Pianoa edo horrelako gauza bat jotzen. Baina ikusi dute kanturen bat jotzen ari zinela, ez zinela... Piratas del Caribe. Piratas del Caribe? Ara? Eta lehenagotik ikasi duzu edo? Bai. Musika dakizu? Bai.
Eta instrumento jotzen duzu, pianoa? Ez, flauta. Ara, flauta, txirula. Eskolan. Jolin, eta erakutsiko idazu nola jotzen duzu? Bueno, bai. Mi, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la. Mi, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la.